Eta esango banizue Jenny Potter, esango dizue, hau ze pitzatu da? Ez izan ere gure Jenny, badakizue Harry Potterren fan amorratua da, friki ikeragarria ere esango nuke, eta beti dabil, hortikan Harry Potterren inguruko gauzatxoak bilatzen, eta gu, berak ekartzen duenarekin gozatzen, Jenny, zer da kartzu gaur? Esan bierra da, egize da, fan amorratu nezela Harry Potterna, bale? Ikusi alda. Baina... Frikia bai. Bueno, bai, baina frikizek, batean dana gara frikizek. Baina bai, gaurkotasun kontu bat dala, ze pasadan barikuen urten zan joku, Eta gainera kriston polemiki euki dau. Ze gainera, ize, nina zen friki fan amorratu egaz, joku barik gelditzen daz. Hain polemika gogorra izan da, ize ez da belataten jokue. Segaitzik, J.K. Rowling, joku honen sortzaileek antza 2020 zen, sartu ban Twitterren iruzkin batzuk, apurtzuet transfoboak, ezta? Bertan, esaten ban, COVID ondorengo era berri honetan, hilekoa dekien pertsonantzako bai era berri bat izango zala. Eta, ze pasetan zan, J.K. Rowlingek esaten bala, pertsona horrek emakumiek zirela. Orduen polemikien ondau, emakumie bakarrik ez da bela hilekoa aukitzen. Ezta? Binarioak eta genero binarioa dekienak edo gizon transak bebai, hilekoa aukitzen da, Orduen bera alegindu zan, tzio hori eta gero, beste tzio batzuk botaten, eske egize da, azkenien sexualitatea existibitzen da, genero existibitzen da, ez da gizien, da gero eta putzu handizau baten sartzen da azkenien. Batzutan gutxiago azalduta esan, etzian hitz zuzenak izan, jazta. Ez que berako lanik pentsatzen dugu, hori da okerrena, idatzean tzio bat, esaten, berdizte zelan jantzezaren, berdizte zerdeko zu, berdizte dana, berdintxo dana, baina hilerokoa badeko zuen emakumizara eta punto. Eta, klaro, horren aurrien zein dugu, jente askok boikotean nahi zen dabe jokue. Esan bierra daude bai, joku hau garatzen hasi zirela, J.K. Rowlingek, hau esan baino harin hau. Joku bat, holako joku batek, garapenerako denbora asko bida eta urte asko bidire. Orduen, holanik izen da, joku ontako sortzaileek gauza batzukin bier izan da bez, baina nik uste dut honi buruz, zenbat tartetan duen bideojoku bat eitzen eta bar, hobeto azalduko dozkule, landerunzuetak, game erauntzeako landerunzuetak. Olako joku bet, mundu irekikoa erraldoie garatzeko urte pila behar dire. Askotan ez da esaten noiz hasi zen garapenak ez. Horre prozesu ez, lanketa prozesu egoten dana, kodi sortzen edo animazioak modeloak sortzen hasi aurretik horregoten dana, ez da patzen zehaztasunez, noiz esan dizen. Baina gaur egun olako joku berraldo bat sortzeko 5 urte edo gehiago errez askotan. Batez bez zerotik hasi gero badan ez. Joku handizek askotan berrerabiletzen dabez, jarraipena badan edo berrerabiletzen dabez arabiletzen animazioak, modeloak eta alakoak, adibidez Legend of Zelda barri zen kasu hori da. Baina Hogwarts Legacy zerotik einiko bideojoku izen da, motor grafikoak kendute. Honek denpora pilo erungo segurunik garapenak, aipatu dutena, atzerapenak egon dire, berrandutxik egon dire, eta guztire 5 urte baino gehiagoko garapena errez eukiko ban, baina segurunik ez dugu jakingo ez, noiz hasi izan benetan hau dena sortzen edo lehenengo pausuak emoten. Behitzu ikusin dozuen moduen, esan duten moduen urte asko bier dire olako bideojoko bat garatzeko, ez? Eta esan duten moduen, ez dakit nik badan J.K. Rowlingen hitz horretatik aldentzeko, edo benetan sartu nahi bielako, bideojoko ontako sortzaileek alegindu dire esarpen berri batzuk edo esain ohiko esarpen batzuk sartzen, ez da, adibidez pertsonaje aukeratzeko orduen ez deki generorik. Zuk nahi dozune aldozu aukeratu genero barik, gero ahotza bebai ez dugu jartzen, emakumen ahotza, gizonezka ahotza ez jartzen dugu ahots bat eta ahots bi. Da, olako gauzak, ez da, eta are gehiago... Autotunearekin jado zer gauza da ahotsa. Bai. Tono bebai, lozu aldatu, tono bat gora, tono bat bera, nahi dozun moduko pertsonaje indazu, gainera, biztara be ez dire asko desberdintzen, danok deko guzen desberdintasunek, ez da, bekain logizoak, ez da, azkenien, pertsona desberdin gara eta punto. Baina, are gehiago, aldentzeko edo ez dakitze gaitzik, jarri dabe pertsonai trans bat joku barruen. Izango da, Tres Escobaseko Josmezeko tabernarize,
ba, izango da Sirona, uste dut deitzen dela, ez dakit holan deitzen da, baina uste dut Sirona deitzen dela, eta bera izango da, ba, pertsonai trans bat, eta zela ondakigu transa dela, ba, NPG bat dalez, ba, zu aldotzuen berba beragaz, eta berak erantzun eitzen dutzu. Ba, bai, oindala asko ez nabela ikusten, baina esan konturatu ni nintzela, ez dozten ezagutu, eta esan konturatu gaur egunera arte, ez nintzela... ez nintzela sorgin bat, basik eta mago bat nintzela, eta hori ikusten da, hori pertsonajea. Eta gero esango du ez dela superfan mega frikia. Bueno, honek gauzak azaldun bidie, eta egiz da joku askotan ikusi askotan ez dakit, nik askotan, ni ez naz oso bideo joko zali. Osea, jogatzen dut, baina ez holan mundu irekizen diren joku honetan ez naz aditu ebez. Orduen, nik ez dakit zenbatetan jartzen diren olako trans pertsonaizek edo dana dalakoa. Baina, honen inguruen egondan polemiki eta gero, bai izan dela garrantzitsu egolako erabaki bat hartzie, ez da? Orduen, nik galdetu nahi zentzat bebai Landerreri, ia berak zer pentsetan dauen honen buruz. Honen inguruen, azkenin hartu da erabakitzu betez, nahiko simpliana berez jokuen, ez dugu askorik eskatzen genero inklusiboan ageitziek, ez dugu askorik eragiten jokuen, ez? Baina ezkertzen aldaketatxu bet da, eta geroz eta joku gehiago alako aldaketak eitzie be eskertuko zan, ez? I hadn't seen him in years when he came in a few months ago, but he recognized me instantly, which is more than I can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Alde batetik bai indabe, Avalanche Softwarekoak bai hartu dabe erabaki hau ez, polemikieri erantzune mongurien edo, euren, ez da apurut alden du eskero J.K. Rowlingen komentariz horregaitzik eta, nire ustez bai indabe hortik. Baina bai askotan ez, alako jokuetan nun zure pertsonaize sortzen dozun, ez, sexu generoa gustatzen dozu, itxuri emoten dutazu. Gero ez da gehiago ikusten dugu alako aukeratxuek, ez, orduen, ez da ezer barrize, eta gero ez da gehiago gaitzen dana, orduen bai apurka-apurke eskertzen goaz aldaketa horrek, ez. Hori zeberau, bera niritze hori da, baina egize da, honelako bideojoku bat eitzeko bai, diru asko eta asko bidela, eta lehengo salmentak oso garrantzitsuek direla. Horregaitzik, Landerreri bebai galdetu izen dutzat, ia, zelango salmentak euki duzen azkenien, uste dut nik bideojoko ontako sortzaiek ondoin dabela olako gauzak sartzen, ze salmentak antzadanez ondo jundire. Inbertsorentzat eta enpresantzat bideojoko munduen salmenta dire garrantzitsuena, batez be lehenengo hilabetietan emoten dizen salmenta horrek hartzen diri kontuten askotan. Da Hogwarts Legacy-nak kristonak izan dire, bentset, uniko ez dakigu salmenta kopuru, baina adibidez Steam moduko plataformatan ikusi leike zenbat jokalari dauzen, ez da, egon dizen egun batien edo aldi berien. Eta gaur ikusi dugun egaitzik, lehenengo egun honetan ikaraz kopuru eduki dugu, edizio desberdinek zenbatute ikusi zen dugu bari, ez da, jokurik salduena izan dela, azken egunetan, eta jokatu nabe bai. Orduen, garrantzi asko duki honek salmentak, ez, batez be bai, investitzalentzako edo diru jartzen da honentzako azken finean. Eta jokalari piratan eta arloan, hori zinalezen batu enpresari berez bardintzi azken finean, ez. Sortzen dabez, piratan aurka hitzeko sistemak, DRM antikopia honek sistemak ez, baina horrek jarraipen haitzeko ez dago ingo biderik, ezin duzu jarraitzu izan bat persona jokatu daben, orduen hori ez da zenbatzen ez azken finean. Gero bai, babazetan da, pirata askok joku erosten amaitzen dabe, guztien jakilako da olakoak ez, baina horretan etarik egoten da, eta zinlekin jarraipena horretan. Eta jarraitzen bagun oneri buruz berbetan, ez da izen J.K. Rowling hori eukideuen polemika bakarra joku honek. Zebe bai, historioa apurtzu bet arraro samarra dela pentsea aldugu ze. Harry Potterren dauzen iratzoetan, oinarritute dau. Gauzi da honek gizak izen berdinek nahi dabela izen eta estatu kolpe bat edo antzeko zozak nahi dabela, berdintasunen alde nahi dabe mon. Eta zuzara, berdintasun horren kontra jokatzen dana. Orduan da, apurtzu bet, ez dakit, polemiki sortu da, zer gara, gu gara gizarte berdintzu baten kontra egon bigarenak, egize da joku barrun bebai, historio asko dauzela, eta zuk nahi dozune aldozuela aukeratu, edo aldegon edo kontra. Hogwarts Legacyn, ez dugu bizikusko ez Harry Potter, ez bestelako pertsona ezagunek ez, 2007 urteko Hogwartsera bideatuko dugu,
Eta bertan izango gara, bosgarren mailan, bosgarren ikasturtien sartu barri den ikasle baten rola hartuko dugu, ez? Guk sortuko dugu hasiera batetik, izena, itxurie, zehetzetan egongo dan, ez? Gryffindor, Ravenclaw, Slytherin, ez? Horren artean aukeratuko dugu. Eta, protagonista honek botere berezi edukiko dugu, da horren inguruen, historitxu bat biziko dugu, ez? Goblinen iraultza bat aipatzen da, ez? Da horren inguruen sakonduko dugu asko. Eta orduan, ikusko dugu leku ezagunek, Hogwarts bera, Hogsmeade erriskatxue eta alakoak, Gringotts eta bestelakoak. Zer iruditzen datzu historioa? Erra? Bai. Nik azkenian uste dutena da, diru pila bat irabazten dula jende guztiak honekin, J.K. Rowling eta beste guztiek. Ja, hori zen da polemikan arazoa, ez da bela nahi J.K. Rowlingeri diruzati txikize badan behemon. Azkenien pertsona transfobo bat erizdotasun nahi lagundu diru laguntza horregaz, ez? Bueno, dalakoa, historio hau, 100 urte harinau kokatzen da, Harry Potter baino 100 urte harinau, eta egize da, nahiko antzeko ibilbidie dekola, eta Hogwarts berdintxu dauela, eta benetan nirelako fan amorratu bet bazaren, disfrutako dozule oso berdin dau. Ordun galdetu notzen Landerreri bai, ia bere ustetan, joko honek bere espektatibak gainditzu deusen. Espektatiba oso altuek egon dire Hogwarts Legacy inguruen, ez? Hype asko egon da bideo joko honen inguruen. Batez beganera garapen prozesu luzi eukideu, hasiekerako trailerrak sekulako itxuri eukitzen bien. Eta bai, gaindituko dauzen edo ez, denporik esango deu. Nik bentseton dino lehen gordu batzuk, baina ez dodaz probeu. Eta oso ondo dagoela moten dugu. Baina ia mundirekiko joku izen da oso soluzio izango da segurunik, ordu pilloa sartu mirko dakoz. Eta ikusteko dago, ez? Ia jokuek bere osotasunien merezi daben benetan, edo Harry Potterren unibertsoan girotu niko mundu irekiko joku badan bakarrik edo ez, ezta? Horize, niri jokue asko guzteu date, jokatzen hasi naz, dana esan bierra dau, eta kriston monoa gaz nau, nik uste dut emetik urten da segizen jugona zela jolasten, baina egize da, gogoz gelitzen zela joku hau euskaraz jolasteko. Eta badakigu gaimerauntzeak askotan jokuek euskaratzen deuzela, ordun Hogwarts Legacy euskaratzerik bai? Hogwarts Legacy euskaratzi asko guzteko dakun, baina oso zaila izango da hainbat arrazoi gaitxik, lehenik eta baino lako joku handiz izen da izezinezkoa izango da garatzaileekaz berbain, kasu honetan Warner Bros, Avalanche Softwaregaz berbain eta ofizialki euskaratzeko aukeri egotie. Orduen itzuli nahi izen ezkero modu ez ofizialien emirko gendun. Eta bigarren arazoa da joku honek olako estilokoak. Izketaldi testu mordoa aukitzen dabe, kasu honetan gana ez dire bakarrik izketaldizek, gero joku barruen menuetan ez, testu pila egoten da, Hogwartsen historiziri buruz berretan, pertsonaizi buruz berretan ez. Orduen da azken finen, liburu beti itzultzi baino lan handizago ez, testu pila, izketaldi pila egoten dire. Bai egize da azken aldizan hasi garela apurbet, ez da itzultzaien neuronalakaz, hor sakontzen eta lana arrasten, baina ez da bapes erreza izeten, zeolako joku handizek itzultzie. Eta bukatzeko ez dakik gure da, lehenengo konprobe egiaztatu birko gendune da, ia joku hau itzulitze, jokuen implementetako aukeri gongo. Zaren zitzulpen hori, pitzategi horrek jokuen sartzeko aukeri gongo dan edo ez. Joku danak ez da aukerari moten, eta orduen alperrikako lana izan leke, orduen lehenengo eta bain hori egiaztatu birko gendun, eta hortik erabaki itzuliko badugun edo ez. Printzipioz behintzet ez teko asmo hori, baina etorkizunien ikusten badugun jentiek gogoa dekola eta zinen lan voluntari izan dana, eta horretarako prest dagoela ez, jokua guztetan jakilako, guk